Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Astean behingo kultur aldizkaria. Gaur geure kultur arloan Txalaparta argitaletxea, solaskidea Mikel Soto. Kultur arloa Eusko ikaskuntzarekin batera eskaintzen dizuegun tartea da. Garai interesgarriak izaten dira udazkeneko hauek euskarazko produktuen konsumidore eta erabiltzaileendako. Lan berriak plazan, eskura eta erabilgai. Txalaparta argitaletxeak zer dakarren ezagutzera eman nahi dizuegu. Ta bada jakitekoa Txalapartaz. Esate baterako, bai euskarari ziurtagiria hartu berria du, tafailan beste elkarte eta lantoki eta komertzio batzurekin batera. Euskarazko liburuak ateratzen ditu, baina ez hori bakarrik. Gazteleraz ere eta Espainia guztian merkatu hartuta ere hor badu lan bat luze egina, izan ere ibilbide luzeko editoriala baita Txalaparta. Zehatzenetik hasita, 4 liburu arras desberdin, batetik bestera zerikusteko gutxi dutenak hoietxek dira Txalapartako hain plazaratu dituenak. Edorta Jimenezen Azeria eta Lehoia. 2 epaile frantziarrentzat, eskutitza, frantzeseratik euskaratua, edo relax izeneko narrazio erotikoak, edo elurra ezin da erosi izenarekin umeentzako Gari Berasaluzek egindako ipuina. Mikel Sotorekin beirada ematen hasteko prest, nundika hasiko ote garen, hoixe, lehendabiziko kontua. Poesia eta antzerkia bakarrik falta zaigu. Bestela badago, saiakera, eleberria, aurrentzakoa, erotikoa. Nondik hasiko bera? Ez tekit. Zeuk erabaki. Akaso, eleberrian gatik, akaso bai. Eleberri historikoa eta ez esanen dugu, eleberri historikoa eta abenturak ere Edorta Jimenez egile. Bai, abenturak. Berak hasi zuen, meretzian Balen Berbarerekin trilogia bat, gero idatzi zuen Zukaruztraren urtea, eta hau da nolabait trilogia hori iztera datorren novela, Jakabeka irabazi egin zuen bosgarren deialdian, eta ekin zion, bai, Sebastian Zubietaren nolabait abenturen jarraipena kontatzea, ja armada zoriontzua nolabait Zukaruztraren urtean abiatzen ezagutu genona porrote egin du, eta Sebastian Zubietakoa preso dago, Ingalaterran, ez preso guk gaur ezagutzen dugun bezala, baizik eta, barkatu, lurmutur batean aldegin ezinik, eta, berak hain zuzen ere, Machiavellik printeari gomendatzen zion bezala, saiatu behar da, Azeria eta Lehoi jokatzen, handikan aldeina baldin badu Euskal Herria etortzeko. Edorta Jimenez mundakarra, eta itsasori beira dabilena, itsasoan ziarre gertatzen direnak, marinelen gora berak, barku, portuta alakoak bete-beteta agertzen diraz bere historia hau eta bere narrazioetan. Bai, bera da nik uste dut Euskal Herrian itsasoari gehien ez dakite kantatu edo gutxienez kontatu diona, kantatu akaso beste batzu, baina bera bai mundakan dago, bera marinel izan da, eta bere ez dakit eleberri gintza, baita poesian ere itsasoa oso presente dago, eta bere bizitzan baita zesanik ez. Azeria eta Lehoia, Edorta Jimenezena, eleberri historikoa, irakurle, nortzu, denak, noski, euskadakien guztia, baina espreski edo espezialki nor izan liteke. Ez dakit, denak esango nuke, euskaraldetik Edortak dauko euskaran nahiko jasoa, ez dakit, 3. urrats batek ez dut uste irakurri izango, baina bestetik badaz erabiltzen ditu literatura aldetik irudiak eta erabiltzen ditu nahiko ederrak edia, eta gero badauka, ez dakit, kutsu historikoak ere ematen dio bere puntua, eta gero azken finean badalako ere, nola baiteko, ez dakit, akzio novela edo dena delako, ardu nik uste dauzkagun artean publiko zabalena aukiko duna edo hau badala.
Gertaerak dira, akzioa da, hor Edorta Jimenezen liburuan, arras bestelako plantamendua da, bi epaile frantziarrentzako eskutitza izenekoa, eta Zorio Zamakolaki itzuli du, berez Gilles Perraultek frantzieraz eginiko lana baita. Hau nola jarriko dugu, kazetaritza, ensegua, aldarrikapen politikoa? Mugan dago, izan ere, berez Perrault idazlea da, baina baita kazetaritzatik asko hartu du. Orduan daukan estiloa oso berezia da, nik ala nolako hitzaurretzo bat egin nion, eta esaten nun zolaren kutsua edo harrapatzen niola. Frantsesek tarteka aldarrikapenak jakiuz eta egiteko erabiltzen duten tono hori, ez berak hartzen duen abia puntua da, 83an Roger Leloir eta François Lebert paiak eta gero Stoller fiskala saritu zituzten Espainian, bain zuzen ere euskaldunen kontra ekiteagatik, eta berak azaldu nahi die zergatik ez zuten domina onartu nahi, ez? Orduan, eskutitza, nik esango nuke eskutitz publiko bat da, oso frantsesa da kulturaldetik eta erabiltzen dituen irudien aldetik. Zentzu horretan batzutan urrutik geratzen zaigu, baina bestaldetik nik bereziki argitaratzaren aldekoan nintzen, ze oso interesantea zen kanpotik frantses batek euskaldunekiko zeukan ikuspuntua, ez? Tarteka hemen gure zurrunbilo honetan galduta gaude, eta interesantea da norbaitek kanpotik esatea, begira, nik honela ikusten zaituztet, ikusi izan zaituztet, eta etorkizunean honela ikusten zaituztet. Eta mezu gainean ikusten nahiko itxaropentsu dela, horregatik nik oso gustora irakurren aurrenekoz eta oso gustora argitaratu duan liburuzka da nahiko laburra baita. Literatura politikoa. Bai. Eta hortik, urrengo tituluragoaz, literatura erotikora. Eta izena berak ere ez du disimulatzen, relax izena du, eta hemen Rafa Ugalde da, egilea, literatura erotikotik zer da hau, histori bat kontatzena zer dago? Bederatzi narrazio dira, eta nonbait daukaten gutxi gora bera, ari gidaria da, relax edo, nik esaten duen bezala gure egunkaririk kontserbadoreenetan beti azaltzen diren orrialde pilloie relaxena, naiz eta oso kontserbadore izan, moral aldetik nahiko olakoak diren, hoiek direlako ari gidaria, baina gero berez historio kontatzen dutena, sexu grinaz eta sexu ekintzataz gain historio asko dira, ez? Alde batetik frustrazioak agertzen dira askotan, bakardadea somatzen da zenbaitetan. Nik esango nuke nahiko erabatean nahiko urbanoa dela agertzen diren pertsonaik dauzkaten kezkak oso nik uste urbanitak diela zentzu horretan, eta hala ere sexua nahiko gordina da alde horretatik, narrazio erotikoak dira, baina nik esango nuke ez dakit, gehiagi konparatzea litzateke, baina naiz ninek pizkate ikusten historiak eraikitzerakoan jorratzen zuen hildo ideologiko hori eta tarteka frustrazioek eta gogora etortzen zitzaizkiden Rafaren liburuarekin. Zer esanik ez, literatura edo erosa hortartian duelarik, eta bidea luzeska egiten ari den bilduma da hau ere, txalapartaren espezialidadetako bat. Bai, 14. Tituloa da, eta lehen Juan Martin Elespuruk ekin zion bildumari, eta orain Edortak hartu du pixkat ardura, ez da erraza liburu erotikoak argitaratzea, eta ez nuke esango nik euskaldunok bereziki motzak garelako, tarteka esaten den bezala, baina bai pixkat bilatu behar duzu, bai kanpoan itzulpenak euskagon batzuk berdin zareko Markesa, Ubaldo Ribero denalakoa, edo Euskal Herrian, ez? Arteka euskal idazleek, kostatzen zailako eta saiatzen galako proposamenak egiten, ez? Aitzakia ematen dizut idatzi idazu hau bestea, aurrekoa izan zen lehenengo aldiaren narrazio sorta bat, Basagurina ere, saiatzen gara produkzio hori mantentzen gure ustez beharrezkoa dalako. Literatura erotikoaren irakurle izatia ere, edo inor irakurle dela izatia ere, ez da bizkan lotxakarri edo eskrupulo bizkat ematen duen zerbait ere bada. Ez dakit, baina hau bai da aztertzeko kontuaz literatura bildumaren eroslea harrigarria da, baina da gutxi gora bera 17 eta 30
edo gutxao 17 eta 27 edo urte bitarteko neska oso gazteak da literatura mota hori kontsumitzen dutena, baina gaina nabarmen Durango da hortarako eskaparatea eta erosleak 80an edo hoiek dira. Agerikoak, igual izkotukoa beste batzuk, baina, bueno, zantzarik ez da, irakurtzeko, euskaraz irakurtzeko sarbide eta erakargarrienetako bat hausi izan litekela, ez da? Morbo puntu hori ere. Bai, badauka, bai. Eta, bueno, erregistroa laugarrenez erabate aldatuta, gatoz, oraingo honetan, Gari Berasaluzek egindako lana, liburu honetara, okeraz banago, lehen itxasua esan dugu, oin itxas ertza, ere bintzat, portu baten arazota kontuak, ez dakizen bateraino diren hoiek aiaren erdian daudena, baina hor girotua badago. Zer esan dugu, ipuina da, mezua badu, hau nola dago? Mezua badu, bai, da aurrentzako ipuin bat, 9 urtetik aurrera gutxi gara, Gari Berasaluzek idatzi du, eta gero berak eskatua proposamena luzatu genion Patxi Gallegori irudiak egiteko, eta egin ditu, oso ongi gaina, eta nonbait, Garik aurrei edo bidali nahi zien mesua esan pixkat, esango nuke, bere hitzetan mesu antikapitalista bat, ez berak ezagutu du, berak kostaldeko herri batekoa da, eta berak ezagutu du herri hori, nahiko txikia zanean, eta ezagutu du boom turistikoa, ezagutu du ohitura aldaketa bat, eta ikusi du, bidean hainbat gauza galdu indiela, eta tartean gizatasun pixkat. Eta berak nik uste egiten duen aldarri nagusia hori da, ere gizatasunan aldeko aldarri bat aurrei zuzendua. Geure kultur arloan Mikel Sotorekin ari gara, Txalaparta argitaletxeaz. Euskal Herria irratian Eusko ikaskuntzarekin batera egiten ari garen aldizkari honetan kultur arloan. Txalaparta argitaletxeak bere lanean ibiltzeko planoetan, bere xiliteke euskarazko merkatua, euskaraz ateratzen dituen liburutan, gazteleraz ateratakoek begizaz bakarrik Euskal Herria, hemendik kanpoko publikoa ere atenditzen baitu. Eta Tafallan bertan, hortxe kokatua baitago, euskaraz ari da, barne aldera. Alegia, lanean ari direnen harreman hizkuntza Txalapartakoentzat euskara da. Honek ere merezi du aipamena, Mikel Soto. Bereziki meritua daukau da, nik, askotan diot 78koa naiz ikastolakumea eta baina gero Tafallan Jose Marik, Mari Josek eta Juan Jok eta egin duten esfortzua, haiek euskaraz alfabetatzeko eta gero gaztelerazko produkzioarekin abiatu zuten argitaletxe bat euskal mundura ekartzeko estimatzekoa da. Nik uste tarteka askotan ez dala esango nuke, bai Bizkaian eta bai Gipuzkoan gauzak ezberdin ikusten diela, nik entzun dut baita Jose Maria arpegiratzen ez, zure liburua zergatik esan euskaraz idatzi, eta nire baitako pentsatzen, jende horrek aski meritua dauka euskaraz ikasi eta hitz egitearekin eta ekoiztearekin. Idaztean izoritzarrez ezagutzen dut, ama eta aitagatik asko kostatzen da behin zure burua erdaldun ezia izan zarela horri buelta matean, naiz eta badagoen jendea lortzen da talde horretatik, bada estimatzekoa Nafarroan Txalapartak egin duen apostua eta esfortzua. Euskaraz bane aldera lanian, argitaratuz euskaraz bai gazteleraz ere, eta gaztelerazko lanetan literatura, baina zesan dugu literatura komprometituaren hildoan, hor bai egina duela bide bat, eta nik uste rekonozimendu bat ere lortua, eta gehiago ere, mezi lukena, ziurazki. Bai, badago produkzio bat, euskaraz eta Euskal Herritik egina, badaukala bedetogiaz, literatura bada ere, baina saiakera politikoak indar handia dauka, eta gero atzerriko idazle asko, itzuli izan ditugu gaztelerara, eta igual askotan ez da Txalapartan alderik ezagunena, daukan Gebara bilduma, baina badago bilduma literario bat oso potentea, pixkat orain, barnera begira jarri gara, errepaso bat egin diego azken 20 urtei eta konturatu gara, tarteka kriston liburuak eta kriston egileak dauzkagula, batzutan sortea eta nazioarteko sarien bat eskuratzen dutenean norbait akordatu egiten da, Txalapartak hori argitaratu induel, lagun batek atzo komentatzen zian hori, baina bai bada garatu den hildo bat eta oraindik ere fruitu asko ematekoa.
Eta, zesan dugu, Espainiako merkatua begiratuta estatukoa nola dagoen, eta argitaletxe zesan dugu askok ausardiare, ez dute hartzen, baztertzen diren egile eta obrak eta horiek atera bidia, nondik eta tafaiatik izatea harrigarri, miresgarri ere gertatzen zaigu. Bai, eta harrigarria ere Espainiar estatuan zenbaia arte estimatua. Jende askok ditzen du askotan eta, baina baita literatura politikorik konprometituena ere, eta kaso hor Jose Marien liburuan horren eredu bat, zenbat jende deitu du liburu horregatik zoriontzen, espainolak, espainol peto-petoak, baina, Jose Mariko erak esaten duen bezala, maite gaituztenak garen bezala, ez, gure aurkita eta diferentzuarekin, ez, esan dezagun alde nazionaletik, alde sozialetik, bai jende askok estatuan eskertzen du, eskerreko argitaletxe bat egotea, eta gero jende askok eskertzen du ere, naiz eta eskerreko hasi izan, mai handiko literatura argitaratzen duen argitaletxe bat egotea, eta hainbat klasiko oso potente berreskuratzen dituen argitaletxe bat egotea. Eta azken kontu, eta aipatua utziko duguna, baina garatzeko modukoa dena da noski, ja ibilbide luzeska bat, gaztetasunetik heldutasunera doan muga horretako, Mikel. Bai, bada, nik akaso ez nahi zonena horri buruz hitz egiteko, esan bezala, barkura igo den azkenengo tarikoa naizelako, baina bai urrengo urtean egiten ditugu 20 urte, eta nahi genuen, artengo Durangon, aterako dugun pizkata aldizkaritzarekin, eta jendeari helarazi nahi diogu, urrengo urtean dala gure 20. urte muga, eta entzun ere komentatzen genuagatik, ez dala ohikoa gu bezalako argitaletxe batek hainbeste urte irautea talako ekoizpenarekin, eta gu ere pozik gaudela eta jendea zoriondu nahi dugula, ez batez ere jende guzti irakurleak eta arpidunak eta direlako proiektua mantendu dutenak eta posible egiten dutenak gaur egun ere, ez. Orduan, alde horretatik, bai, zentzu horretan zen un pizkat barrua begira jarri garela eta nahiko pozik, eta pozik ere ez ikustea gure herrian nolako hausak gertatzen diela, ezen ikusten mundua ikusita ez soilik txalaparta bezalako proiektua, baita Euskal Herrian dauden beste 1000 argitaletxe igela bezalako proiektu bat, Nafarra ere zaila da, munduan oso halako argitaletxe gutxi mantentzen dira, estatuan zer esanik ez, eta alde horretatik bada irakurle masa kritiko bat txalotzekoa ana. Dugunaren balioa rekonozitu, identifikatu eta bere balorean neurtzekotan gaude, eta hori egiten saietuko gara, mila esker Mikel gurekin izategatik. Mila esker zuei. Kultura arloa izan da hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzaren arloa Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntza interneten ere topa dezakezu, honako 3 helbide hauetan: euskosare.org, euskomedia.org edo euskoikaskuntza.org.